Nare da produktu edo industri diseinua lantzen duen estudio bat. Produktuak ekoizten dituzten enpresekin ibiltzen geha lanian hortaz. Eta ideia berri batetik produktua bera fabrikatu eta komertzializatzen den arte elkarlarian ibiltzen geha klientekin. Orduan, analisi etnografikotatik hasten geha, nun erabiltzailean konportamentuak aztertzen dian entornuan bertan, produktua nola erabiltzen den, nola eusten den, mania desberdinak identifikatzeko beharrak zein dian, produktua bea nola daun konposatuta baita ikusten da, eta nola baita esan da zehaztapen batzuk egiten dira, gero produktua bea kontzeptu berrik sortzeko, eta kontzeptu horiek gero baita fabrikatzeko fitxak sortu, planuak sortu, materialak zehaztu, eta gero komunikatuten da. Enpresa desberdinetan ibili izan naiz lanean, eta egia da bazeudela gauza batzuk nahiko arginezkanak nola nahi ditu nien. Orduan, kontu etzan ekintzaile izatea edo emprendedore izatea, baina negozio honek ematean aukera da papera edo ritxuri batean gauzak nire eran itea. Edozein sari edo rekonozimentu bezala beti da politia eta beti da eskertzekoa. Egia da emakume ekintzaileren saria jaso nula ez, eta nola baita esateko ez dakit gazi gozo deitu. Azkenean ez da enpresa edo proiektu orokor hori baloratu dela, baizik eta emakume bezala. Orduan, suertez, hau sortu detenetik ez dut eduki sentsazioa genero aldetik edo zailtasunak izan ditutenik. Beste alorretan gertatu zait eta noski sari honek egon behar du, ze badakit eta konstiente naiz ez deula maila igualian jokatzen, baina ez zait gertatu, suertez, oaino. Ze esango nioken, dakan idea horrek nolabait pasioa sortzen baldin badio aurre egiteko. Beti da hola, bidiak, igual ez dizu ematen espero zuen tokitik, baina nolabait beti bizten dela. Eta lan asko dago, baina oso polita da baita.